1975ko urriaren 5 zen. Eguerdia. Bomba batek eztanda egin zuen Arantzazutik gertu. 3 guardia zibil hilez. 8 egun lehenago, erregimen frankistak Juan Paredes Manotas Txiki eta Angel Otaegi Etxeberria erail zituen. Frapeko beste 3 kiderekin batera, Jose Humberto Baena, Jose Luis Sánchez Bravo eta Ramón García Sanz. Frankismoko azken fusilatuak. Erailketa bidegabe horrei emandako erantzuna izan zen Oñatin etak egindako ekintza hura. Urriaren 5. Giro nahasia zegoen Domeka arratsalde hartan. Tentsioa eta ezinegona nabari zitezkeen airean. Jende gutxi kalean. Gaueko 10 inguru ziren, Kanpazargo Etxabeenea jatetxean sartu zirenean. 3 ziren, aurpegia estalirik, metrailetak eskuan. Tiro hotsez apurtu zuten gau hartako isiltasuna. 17 tiro, mendeku gozez jotako 17 tiro. Handik astebetera, urriaren 12an, bigarren kolpea iritsi zen gurera. Legutioko urtegiaren alboan aurkitu zuten Germanen gorpua. 19 balaz josia. Guardia Zibilaren kuarteletik 300 metrora. Motibo zehatzek argitu ezinik jarraituko duten arren, garai hartan ere garbi geratu zen. Guardia Zibila zegoen taksilariaren hilketaren atzean beste behin. Debagoiena, sutan jarri zuten gertakariok. Erregimen frankistak enegarrenez utzi zuen agerian bere aurpegi krudelena. Garaiko ordena zalantzan jartzera ausartzen zen ororen aurkako mendekua. Aurten 50 urte bete dira, gure oroimenetik ezabatu ezin izan ditugun erailketa haietatik.